Oso txarra izan naiz beti musika, baina orokorrean denak katalogatzen. Bueno, nik uste dut gure musika fauna aski anitza dela. Anitza, erranen nuke aberatsa, eta aberatsa eta aberasgarria bertan da bilenarentzat. Nik bai ikusten dut gure musika fauna taldeetan antolatuta dagoela. Izan daiteke estilo musikalagatik, izan daiteke belaunaldika edo tendentziak ere egoten dira, ez? Agian gehien kostatzen zaiguna ikustea da taldean benetan dabiena dela generoa bera, ez? Generoa esaten dudanean da eszena dela oso maskulino oraindik ere. Eta agian kostatzen zaiguna ikustea eta identifikatzea dela hori, ez? Nagusitasun osoa duela oraindik ere, ez? Eta hori da agian benetan eroso doana, pauso sendoz doana, ni behintzat horrela ikusten dut. Uste dut agerikoa dela belaunaldi berrietan joerak aldatzen ari direla. Eta esango nuke gure belaunalditik gora dagoela gauza estankoago edo kostatzen zaiola gehiago moldatzea edo guregandik beherago daudenek baino. Bueno, lehengo arauetan eroso dabiena, ez? Eszena bera aldatzea ez da erreza, esan nahi dut. Horre eragile pila gaude joko horretan, ez? Hasi sortzaileengandik, programatzaileengandik eta publikora arte, ez? Orduan, hor bakoitzak badaki zer egin dezaken. Zeinengandik inguratu, edo zein sortzaile babestu, edo zein espazioa eman, hor denok daukagu erantzukizun bat, ez? Eta bai, ezakit, dena lotuta dagoela ikusten dut nik, eta hain zuzen ere horregatik dela hain zaila, ez? Pixka bat, logika horiek aldatzea edo funtzionatzeko modu hori aldatzea. Gure hori entzuten dudanean, niretzat uste dut ardatza dela euskaraz egiten den musika. Salbuespenak salbuespen. Ni eroso sentitzen naiz giro euskaldunean, hasteko. Autogestiora lotuago dagoen giro baten. Eta noski gero gorputz anitzedun espazioetan ere bai. Beste talde bat, nire ustez da bazterrena edo ertzena. Ez dakit geografikoa den bakarrik arrazoia, psikologikoa den, gauza batzu sartu dizkiguten buruan ala ez, baina argiki ikusten dute mozketa bat edo urruntasun bat ertzetan egiten denarekin eta pixkat euskal mainstream eta euskal oihartzun gehien duen musikaren ondoan Euskal Herrian, ez? Eta gainera azpimarratuko nuke maiz ertzoietako bat, Ipar Euskal Herria bere osotasunean dela. Eta nola izan daiteke hain osoa den eremu bat, ertz bat, ez? Ertz batzuen aberastasun musikala, ez dela kontutan hartzen, eta erdiguneko berrikuntza hainitz ertzetan aspaldi egin zirela eta kasurik ez zitzaiela egin.
Bai, musika ez da jendarteko beste arloengandik desberdina. Hierarkiak nire ustez berbera ditu. Goian daudenak sendo daude, erdian daude, espazioa beraiena da. Eta behean daudenak talde txikietan edo banaka eta ertzetan sakabanatuta daude. Eta gainera, goikoi begira eta ia nola eta noiz eta ze modutan eskalatu gora, ez? Eta bekoengandik nola urrundu, ez? Orduan, bai, nik uste dut dela jendartearen ispilu, baina erabatekoa. Erran nahi dut, talde handiagoak dira eta talde txikiagoak dira. Nolabait, eta ez dut maite gainera erratea talde handi eta talde txiki, zen niretzat talde txiki gehienak handiak dira. Beraz, bai, arrakala gerozta handiagoa dela iruditzen zait oholtzan ere, baldintzetan ere, jotzeko baldintzetan, nola oholtza berean proposa daiteken talde batentzako 15.000 euro eta lehenengoarentzako 300 euro. Hori niri beti egin zait biziki zaila, ulertzen eta zailago onartzen. Onartzen uste dut duela inoiz onartuko naiz eta gu ere parametro horietan mugitu behar giren. Baina arrakala horiek ere ez dira osasungarriak. Deserosoak dira, baina ez osasungarriak kasuntan. Ze diferentziak sortzen ditu, hierarkiak sortzen ditu, eta hori uste dut nik industriak alimentatzen duen zerbait dela etengabe. Gutxiespena, ez? Osea, gutxiespenaren istorio badala musikarena. Alde batetik, musikaria, sortzailea gutxiesten da, kultura gutxiesten den modu berean. Ez dakit, ez zaio aitortzen egiten duen lana, eta ez da kasualidadea Hego Euskal Herriko sortzaileak dauden egoera penagarrian bizitzea. Osea, kuotekin leporaino, ezin deskansatu, Ipar Euskal Herrian aldiz badute beste babes mota bat, ez da nahi izango ideala, baina ematen diena modu bat bizitzeko, ez? Eta nik uste dut hori dela jendarteak berak nola ikusten duen, eta pertzepzio hori aldatu arte, uste dut nekez aldatuko dela baita, ez? Musikariaren beraren egoera. Iruditzen zait, askotan oso errez esaten ditugula, babestuko ditugula sortzaileak, hizkuntza eta baina gero benetan praktikan nik ez ditut ikusten aplikatzen direni neurri batzuk horretarako, ez. Hori, ez dakit, irudipena esan egiten dela, ez, baina gero benetan egin ez dela egiten, eta gauza bera ikusten dut klima larrialdiarekin pasatzen den bezala. Alde batetik esaten dugu hiri jasangarriagoak eta egin behar ditugula, baina era berean posten gara Bilbo eta New York lotuko dituen hegaldi bat, 3 hegaldi astean edukiko ditugulako, ez? Eta horren ondorioak ez dakit ikusten ditugun, ez ditugun ikusi nahi, ez? Uste dut hau dela pixka betikoa. Musikari bat eta nik bat dut ez dela nire lana, baina uste dut askotan exigetzen zaizkiola ez dakit den koherentzia maila batzuk edo
Konpromiso bat edo militantzia bat beste jende bati ez zaiona eskatzen. Bakoitzak jartzen ditu marragorriak jartzen dituen lekuan, eta gaur egun guretzat adibidez Spotify ez da marragorri bat jakinda ez dela... Osea, bere formetan, evidentemente, ez dugula mega bat egiten, baina asumitzen dugu hori. Beste gauza batzuetan, zalantzak ditugu noraino joan behar duen ez dakiten konpromisoak edo den fideltasun, osea, gure balorekiko fideltasun batek noraino joan behar duen, eta nondik aurrera ari garen batzuetan tontoarena egiten. Beste gai potolo badela jaialdiena, ez? Eta jaialdiek gizartean hartu duten espazioa. Beste batzuen kalterako. Eta hori ez da ere kasualitatea. Osea, uste dut denok egiten diegula gaina propaganda. Eta hasi hedabide publikoetatik eta gure arteko konversazioetaraino. Esan nahi dut, ez lukete horren beste espazio hartu behar. Ze nik ulertzen dut alde batetik, jende olde handia mugitzen dituen edozein ikuskizun edo zera notizia dela, baina iruditzen zait hortik haratago joaten garela eta doan eskaintzen diegula oraindik eta espazio gehiago, ez? Eta zerren kaltean, estena lokalagoen kaltean, ez? Eta ondorioz artista lokalago edo txikiago erdibideko hor dagoen masa erraldoi horren kalterako, ez? Ez joan itxasoretan pausalekurik ez da. Berriro dut, gaizki jodot. Badira talde batzuk, talde ez musika talde, justuki multzo batzuk, biziki barneratua dutenak makrofestibaletan jotzea, management etxeekin lan egitea, eta badira beste talde batzuk, aktiboki uko eginen diotenak makrofestibalei, uko eginen diotenak managementen industria guzi horri. Beraz, uste dut talde hainiz daudela, talde hortatik ere, hasieran errandudan bezala, aberatsa dela. Eta ona dela aberatsa izatea. Ona dela denetarik ukatea. Uste dut, nunbait ados gauden hori behar dugula, eta ados ez gaudena ere. Pixka bat, ikusteko zerekin ez garen ados, eta guk ere zertan eman behar dugun indarra, ez? Zenbat eta zenbat programatzaile daude edo kulturteknikari daude kulturarekin zero harreman dutenak. Ez dakit ze bulegorekin dute harremana eta diru hau daukagu, ze eskaintzen didazu. En serio? Hori da zure lana? Ari zara diru publiko badi hartzen hor, irizpiderik ez duzunean, ez dakizunean zein den dagoen fauna, ez dakizunean hori ditzen zein lotxagarria. Hemen ez dakit norden seinalatu behar dena, ez dakit taldeak diren, kasu batzuetan uste dut baietz, baina beste batzuetan instituzioak ere bai, ez? Bai, ez dituzu egiten bizigarri beste eszena asko, eta proiektu, eta gero antolatzaileek ere esote duten gainera bakarrik gauza seguruen alde egiten, ez? Hor dago orain... Uste dut ez dela kasualitatea, talde handienetako ez dakit esan kideak edo protagonistak. Hainbeste jende biltzen duten, hainbeste entzule duten taldeak izatea edo jende hori izatea, gero beste batzuen kontzertuetan inoiz ikusten ez duzun jende bat, edo beste batzuen kontzertuak anonimoki antolatzen ez dagoen, sekula ez dagoen jende bat. Ez da kasualidadea, uste dut.
management etxeekin, makrofestibalekin, gure besteen lanaz etekina atera nahi dutenekin, ni oso zorrotza naiz, eta ez dut erranen eskrupulori, baina beldurrik gauzak errateko. Eta batzutan faktura pasatzen du horrek. Ez da erresa, faunan, beti ere, fauna baten barnean arrabotxik egiten ez duzularik, beti ongi pasako zira. Esten zirelari pixka gauzak arrabotxa egiten, deserosoa bilakatzen zira. Eta nik uste dut fauna deseroso bat osasungarria dela. Beti onartuko dugu harrapakariek erabakitzea faunan lanean ari direnek zer eginen duten, nork aurrera segituko duen eta nork ez. Musikarik egiten ez dutenek erabakiko dute. Zenbait pentsatzen dugu Euskal Herria desberdina dela. Euskal Herria cool dela, Euskal Herrian gauzak, Euskaldunak girela, ni ez naiz bate ados horrekin, ez? Denak bezala gira, eta beraz harrapakariak hemen ere badira. Esanen nuke oso diferentea dela beldur horiek edo mehatxu horiek identifikatzea, depende nola planteatzen duzun zuk zure jardun musikala, ez? Nire kasuan ez da jaten ematen didana, ez da gauzat egunero 8 ordu eskaintzen dizkio dana, eta zentzu hortan uste dut komatxartean privilegio batzuk ditudala, ze bastante selektiboa izan naiteke, egin dezaket pixka bat nahi dudanean ez dut horren arabera bazkalduko. Fauna hortan kokatzen duzularik zure burua, nahita edo nahi gabe, tokatu zaizulako edo zure erabakiz sartu zirelako hor. Uste dut badagokizula kokatzea. Kokatzeak badakar ez bakarrik ideologia batekiko edo badakar musika ulertzeko modu bat. Kokatzeak musikagintzan, kokatzeak fauna hortan, eta ni adibidez aski kokatua naiz, nik argi dut zer nahi dudan, zer ez, eta nik harrapakariei ez dieti ez egiten, nik albadut tiro botatzen diet harrapakariei. Harrapakari bat baldin badator aurre egin behar zaio. Ez dakiten guk sortea izan dugula gure kabuz ibiltzen eta horregatik nik ez dut epaituko inoiz, ez dakit norekin dagoen talde bat, behar duelako ez dakiten difusioa, den laguntza ekonomikoa momentu konkretu batean, den publizidadea, baina guri behintzat hurbildu zaizkigunean eskaini izan digutena beti izan da justamente haiekiko ez dakit urruntasuna sentitzeko, esan digute justamente, esan behar zigutena, are gutxiago nahi izateko haiekin lan egin. Ez dakit, botere erakustaldi batzuk edo eski gorekin baldin bazaudete, hau eta hau, eta en plan, nik ez dut joan nahi Mongoliara, esateko egon naizela Mongolian jotzen. Ez zait interesatzen, ez dut uste nire musikak, bai, zentzua izanen du, baina guan egoteak seguramente ez. Dena errentagarritasunaren prismatik behiratzen baldin badugu, gauza asko eroriko lirateke, ez? Esan nahi dut, zer da errentagarria. Hori da mailan jarri behar dena, ez? Eta hor galtzen irtetzen garanak, horren arabera beti gara berdinak. Osea, ikusi nahi baldin baduzu hizkuntzaren arlotik, ikusi
sortzailearen aldetik edo ikusi bazterrean dauden guztiengatik, kolektibo, gorputz eta abar, ez? Orduan, errentagarritasunari, begiratzeari utzi behar diogu, nik uste. Nori interesatzen zaio batzuk hain gora egotea? Gero, ez da gehiago saltzeko, ukitzeko, hori industriari interesatzen zaio, Industriak ateratzen du etekin gehien musikaz. Eta gaineretzi bat ere gustatzen saltzen denean, gauza batzuk saltzen direnean, esanez, eske guk egiten ez baldin badugu beste batzuk eginen dute. Ja. Eta zu ere ez zara foralizateko pausaketetan apuntatzen nahiz eta beste batzuk izanen diren zu ez baldin bazara. Eta gero, publiko bezala ere, gu dugun erantzukizuna ere, zer babesten dugun, zer ikustera goazen, zer ikusteko sarrerak erosten ditugun, ez? Ze ari garan eusten. Eta askotan eusten dugun hori da betikoa. Eta betikoa esaten dudanean, denok badakigu zertaz ari garen. Bueno, uste dut aniztasuna lortzeko bidea dela norma orokorra bera deusestea, ez? Eta, klaro, hori ez da bat ere erresa. Eta adibidez, izan daiteke faunaz ari garela, lehoiak ikustera joateari utziz, edo lehoiak finantzatzeari utziz, eta bar, ez? Badago zer egina. Eta Durangok duena, edo iruditzen zaidana, da iskat oasi efektu bat bezala, ez? Bapatean, basamortuan gaude urte guzian ibiltzen, bapatean oasia ikusten dugu, edo oasia ikusi baino oasiari begiratzen diogu denok, eta denon basamortuko guzien arreta dago oasian, baina oasi hori astebetera bukatzen da, oihartzuna badu, eta desegiten da eta basamortuan ibiltzen segitzen dugu. Kriston pertza ematen dit jendeak agendan horra puntatua izateak horri begira gauzak ateratzeko zentzu hortan, horrek ematen dit kriston pereza. Gainera eski ez zait iruditzen denik Durangorako ateratzen baldin baduzu jendeak kasu gehiago gainen ez dut egin ikerketarik eta ez dut daturik. Pasa daiteke oso zeharka ere Durangon egiten duzun edo zer, zein beste dago. Uste nuen edo iruditzen zitzaidan aski demokratikoa zela Durangoko tabloa edo markoaren barnekoa, ez? Eta iruditzen zait azken urteetan arrakala, lehen aipatu duzun, arrakala ere hor ikusten dugula. Talde batzuk daude, talde argitaletxe batzuk leku privilegiatuagoa dute bestek baino, hori ezin daukatu. Eta ez dut uste ona denik urtero argitaletxe berdinek ukatea leku privilegiatua. Eta itortzen baizuet, ni biziki haserre zarri nintzen duela 2 urte, urte amaiaren Durangora joan, eta iparraldeko xokoa bazen. Orduan, musikariok ere ez gira musika eta iparraldekoa, ez dakit zer den Baiona eta zer den Maule, ez? Bilbo eta Hernani, bimundu, arranden bandu bezala osongi orain Ziburuko liburua azokan, hegoaldeko sorkuntza hor. Ni musikaria naiz, eta bada musika eremu bat Durangon. Zergatik ez naiz hor? Zer naiz espezie bitxi bat faunan? Zer gira ertzekoak? Kasuntan ertza diotze, ertzeratuak, zokoratuak, beti diot.
Zokoa eta zokoratua, ez da berdina. Gu zokoan bizi gira, baina zokoratuak bizi gira. Ahotsenean talde guztiek nahi dute jo, ez? Eta eskariak dira, 100-tik gora. Talde guztiek nahi dutela jo, baina talde guztiak ez direla abiatzen puntu beretik, ez? Batzuk ja berez badute oihartzun handi bat, edo beste batzuk lehenengo diskoa aurkezten ari dira. Zailena beti da, eta erronka eta egiteko nagusia ahotsenearena hori da, ez? Musikan adibidez, egitarau orekatu bat lortzea. Gero iruditzen zait, orain arte ahotsenean adibidez lanean egon den lan taldea dela super jende interesantea. Berriz, kasualidadez da beste jende baten kontzertutan ikusten dudan jende bat. Nik gauza guapoak deskubritu ditut ahotsenean. Aipatut musikarena, baina hitzaldi eta aurkezpen guapo asko ere ikusi ditut Durangon. Faunaren barruan egon daitezken espezie diferentek igual ere lagun dezaketela elkar, guk askotan aipatzen dugu. Zerbaiten parte izatearena horrek beti emate dizu konfiantza, emate dizu ez dakit ilusioa, motivazioa, nahiz eta talde bat izan, beste talde askoren arteko kolektibitate batean egoteak bete egiten du ilusio puntu bat, edo motibatzen zaitu gehiago, edo indartzen du ere egiten duzuna, ikasten duzu pila bat, aurreiritzi asko desagertzen dira. Espazio falta asko dago, baina espazio falta bat musikarien artean hitz egiteko. Asko esaten da, ez musikariak supetxaretuta gaude, egin batean bai, baina gauza askotaz hitz egiten dugun lehenengo aldia da kamara bat aurrean jarri eta mikrofono bat jartzen digutenean. Eta niri horrek batet kriston pena.